Astelehenon guztioi, Trintxerpeko Eskalerilla-seko bizilagunen etxegabetzea epaiaren zain gelditu da gaur. Pasaiako portuko agintaritzak eta Euskal Trenbide sareak merkantziak portutik eramateko trenbide bat egin asmo dute eta horretarako Eskalerilla etxeetan bizi diren familiak etxegabetu nahi dituzte. Nafarroan, ArcelorMittalek Legasako lantegiko kaleratzeak bertan bera utzi ditu. Bihar hastekoa zen lantegian 33 kaleratzen aurkako greba mugagabea. Grebaren bezperan multinazionalak berak atzera egin du. Ultrakontserbadoreek jomugan dute berriz ere Ane Lindane umoregilea. Oraingoan, Espainiako Abokatu Kristauen Fundazioak jarri du salaketa umoregilearen aurka eliza bateko aldare nagusira igo, gurutze batekin masturbatzen ari zela antzeztu eta irudiak sare sozialetan zabaltzeagatik. Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektore lanetan dabil urtarrileaz geroztik eta aktualitate solasaldian izan da ikasturte honetan Euskal Unibertsitate Publikoan izandako aldaketa eta berriei buruz hizketan. EHUren marka irudi berria, zainbat irakasleekin izandako gora berez, Euskal eskaintzen diren ikasketa plazez eta finantzazioaz mintzatu da besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri aktualitate solasaldira. Aldaketetan murgilduta dabil Euskal Herriko Unibertsitatea azken garaiotan. Urtarrilean, errektoretza talde berrian lanean hasi ezezik, orain marka ere aldatu egin du. Eta berrikuntza hauei eta Euskal Unibertsitate Publikoko beste hainbat aferari buruz hitz egiteko, Hamaikako platoan daukagu gaurkoan, Jose Ramon Bengoetxea, EHUko errektorea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko zeuei. Urte daramazu EHUko errektore gisa lanean, lan handiko hilabeteak izan direla badirudi, ez zenuen aspertzeko astirik izango? Ez aspertzeko eta batzutan ez da ere gogoratzeko zertan ibili naizen azken egunetan. Halako ritmo nahiko azkarra daramagu. Zer nolako izan da errektore kargua hartutakoan topatu duzun Euskal Herriko Unibertsitatea? Oso unibertsitate interesgarria daukagu, oso ona, jende oso anitza, eta zentzu horretan zaintza berezi bat ere eskatzen duena, oso euskalduna, esango nukenik, niretzako zusteko polita izan da, hain zuzen ere ikustea, euskara zein mailaraino sartu den, arlo ia gehienetan gure unibertsitatean. Eta kalitate handiko ikerketa egiten duena, kalitate handiko irakaskuntza egiten duena, prest egon daitekena datozen erronka teknologiko zein gizarteko erronkak aurre egiteko. Azken garaietan eginiko aldaketen artean badago irudiarekin edo markarekin loturiko bat, unibertsitateak bere gaztelerazko zatia edo isigla galtzen du eta EHU, Euskal Herriko Unibertsitatea, soilik izatera pasatuko da, ekainaren 30ean egingo duzu ofizial aldaketa hau. Zergatik hartu zen erabaki hau? Beste unibertsitate batzuekin asketak egiteko, Euskal identitatea aldarrikatzeko, zer dago atzean? Bai, guk aztertu dugu markaren ikusgarritasuna, eta iruditzen zaigu modernizatze prozeso bat edo rebranding orain esaten omen da, prozeso bat dagoela horren atzetik renaming edo neurri handi batean nahi izan diogu indarra eman gure ikurrari. Alegia, Txillidak diseinatu zuen Gernikako arbolari. Horrek nahazten ditu alde batean zientziaren arbola, edo zuhaitza, Gernikako arbola bezala, eta bestalde forutasuna eta gure autogobernua. Eta horregatik mantentzen da leloa, emanta zabaltzazu, gainean, baina azpiko zatian EHU bakarrik jarriko da.
Ez dago inolako asmorik hain zuzen ere identitatearekin lotzeko, gure identitatea oso ondo islatuta dago ikurra berarekin, Gernikako arbola den aldetik, baina irudi aldetik askoz ere indar gehiago hartzen du EHU bakarrik jartzen baldia marka, ez dugu izena ezertarako aldatzen, eta gero, ondo esan duzun bezala, nahazmena ere sortu izan da Universitat Politécnica de Valentziarekin, sigla berberak dauzkanak UPV, eta zentzu horretan iruditzen zaigu askoz ere errezago dela identifikatzea gure unibertsitatea EHU sigla horiekin marka ikusgarritasun aldetik. Beraz, siglak soilik aldatuko dira. Bai. Euskara eta EHUren arteko loturarekin jarraiki, ez dakit zifrak edo behintzat euneko batzuk eman ditzakezun, zeintzuk dira euskaraz gauzatu aldiren ikasketak eta euskarazko plazen eunekoa zein da gaur egun EHU? Oso lehen esan dudan bezala, optimistak eta baikorrak izateko arrazoiak baditugu, unibertsitate euskaldun bat badaukagu. Tamalez ez dago euneko eunean oraindik, badirelako oraindikan enborretan batez ere, gure unibertsitate irakaskuntzan badaude enborreko diren gaiak eta hautazkoak diren gaiak, enborretan ari garenean derrigorrezkoak baitira, hor oso emaitza ona daukagu, oraindikan badira gradu batzuk, non ezin dugun erabat bete euneko euna, baina euneko 90 goiti bagaude. Zentzu horretan, emaitza ona da. Hautazko gaietan, hasten gara pixka bat, igual galtzen portzentai hori, eta gure asmoa da horretan ere nahiko eskaintza parekatua egotea hautazko gaietan, eta gero daukagu gradu ondokoetan. Gradu ondokoetan euskararen presentzia oraindikan askoz ere hobetzeko daukagu, naiz eta gradu ondo batzuk, master batzuk euskaraz eskaintzen diren, baina gure asmoa da gutxienez ziurtatzea lanbidera sarrera ematen duten master horiek guztiak eskaini ahal izatea gaztelania zein euskeraz, eta gero nahikoa eskaintza egotea euskeraz ere, inglesa eta gaztelaniarekin batera gradu ondokoetan. Eta adarrei dagokienez badaude adar batzuk euskalduntze maila altuago duten esan gizarte zientziak edo arlo zientifikoa edo... Bai, ondo esan duzun bezala, gure gabezi batzuk identifikatzen ditugu osasun zientzia batzuetan, medikuntza batean esate baterako, medikuntza graduan, hor enborreko euneko euna ez dugu oraindik lortzen, zailtasunak daude, zen dakizuen bezala medikuntzako gradua badauka lehenengo ziklo bat, irakaskuntza gehiago behar bada zentratzen dena ikastetxetan hor bai ziurtatzen dena, baina gero bigarren zikloan asko egiten da praktika mailan eta irakaskuntza praktikoa ia duala deidez genezakeena, eta hor oso talde txikiak dira eta behar dira klinikoak diren irakasleak eta askotan horiek ere euskara esan behar dute. Donostian egoera nahiko onargarri daukagun, beti dana da hobetzekoa, baina adibidez Araban Txagorritxun ez dugu topatzen oraindik modua, eta orduan behar ditugu zentzu horretan irakaslego kliniko euskaldun bermatzea arlo horretan, eta hori da gure enpeinoa eta horretan ariko gara. Oraintxe bertan aipatu berri duzu medikuntza eta zentzu horretan medioetan agertu da azken garaietan, medikuntza eta erizaintzako graduetan datorren ikasturtean zenbat plaza egongo dien euskera, zenbat plaza berri. Jaurlaritzak esan zuen, kezkatuta zegoela aurreko errektoretza taldeekin adostutako plaza horietara, ez 40 horietara, ez zelako iritsiko, eta zuek baliabide falta argudiatu zenuten. Baliabide falta horiek orain aipatzen dituzunak dira, ekonomikoak ere badira, irakasle kopurua handitu beharko litzateke? Bai, zentzu horretan oraintxe aipatu dudan hildotik doa gaia, egia da guk gure aldetik prest gaude, ahalik eta esfortzurik handiena hori ziurtatzeko, eta batez ere lehen zikloan ikasle kopurua gehitzea batzutan izaten da arazoa, nolako tamaina daukaten ikasgelak, ikasgela horietan sartuko diren nahiko, edo baldintzak badauzkagu
baldintza egokiak hor irakaskuntza emateko, baina zailtasun askoz ere handiagoak eta plangintza zehatzagoa eskatzen dutenak gertatzen zaizkigu hain zuzen ere bigarren ziklo horretan orain azaldu ditudan arrazoiengatik. Guk gure aldetik esfortzuak egin behar ditugu eta baita ere espero dugu eta hala uste dugu osasun sailetik ere egingo direla esfortzuak hain zuzen bermatzen joateko nahikoa irakaslego klinikoa izango dugula irakaskuntza euskeraz eskaini ahal izateko. Irakaskuntza edo irakaslegoarekin jarraiki azken hilabetetan izan dira hainbat afera EHUn eta horien inguruan galdetu nahi nizuke. Alde batetik bi kasu irten dira, saretan mezu arrazista, homofoboak, misoginoak zabaldu dituzten bi irakasleren inguruan. Ustez esango dugu haietako batek identitatea lapurtu ziotela defendatzen baitu. Bi kasu horiek ze puntuten dauden galdetu nahi nizuke eta zeintzuk diren EHUk aplikatzen dituen protokoloak halako kasuetan. Bai, lehenbiziko kasua gertatu zen udazkenean eta hain zuzen ere kasu horretan zegoen irakasle bat ikasleen kontrako mezu zuzenak egiten zituztenak, gainontzeko mezu orokorrak sarean jartzen zituenez gain. Gure kasu horretan kezka nagusia zen, mezu batzuk, horietako iraingarri ziren mezu batzuk, ikaslei zuzenean egiten zizkiela, irainak edo horrelako duintasunaren kontrako erasoak. Zentzu horretan, irakasle horren kontratua ezabatu egin zen, irakasle hori ordezkapen bat egiten ari zen, eta zentzu horretan, hori gauzatu zen gu errektoretzan sartu baino lehenago. Beste kasu bat sortu zen handik gutxira, gu sartu eta handik gutxira, eta kasu honetan ondo esan duzun bezala, irakasleak berak esan zuen, bera etzala iruzkin horien egile, bere nortasuna nolabait aldatu edo inbaditu egin zitzaiola online bitartez, eta salaketa jarri zuen, hain zuzen ere, Ertzaintzaren aurrean, eta kasu hori azkenian, baita ere ikasleekin hitz egin da, adostasuna heldu zen, bueltatu ahal izatea, hain zuzen ere, irakaskuntza normaltasunean aritzeko, eta horrelari du, uste dugu, kasu horretan, nolabait, defenditu egin dela, egia zein izan den, eta egiari egin diogu zor. Gero beste kasu batzuk sortzen dira, eta sortuko dira tamalez, eta askotan berdintasun zuzendaritzatik eraman behar dira, batzutan egon daitezke edo iruzkin misogino batzuk, edo iruzkin sexista batzuk, eta horiek gertatzen direnean protokoloak aktibatzen dira eta aztertu egiten da egoera zein den eta nola garatzen ari den. Orduan, denetarik dago pixka bat, baina kasu bakoitzak dauka bere problematika berezia, ez? Badago baita beste kasu bat, Gasteizko Letraren Fakultateko irakasle bati sexu jazarpenak egin izan aleporatu zuten bat ikasle otsailean. Ez dakit honi buruz zer konta dezagukezun zein den egungo egoera eta orokorrera baita eramatearren zein neurri hartuko dituen errektoretzak unibertsitatea espazio segurua izan dadin ikasleentzat eta bereziki emakumeentzat sexu indarkeria ekiditearen bide horretan. Bai, lehen esandakoaren aritik hain zuzen ere protokoloa martxan dago eta aztertzen ari da zehazki prozesua nahiko bermatzailea da eskubide eta interes guztien bermeak ziurtatu behar direlako, eta zentzu horretan oraindik aztergai daukagu, eta ez dago emaitza berezirik horretan. Emaitzaren zain, emaitza jasotzen dugunean, orduan aztertu egingo dugu ze erabaki edo hartu, ez? Baina oso ondo argitu egin behar da, zehazki zer den zeintzuk diren egitateak, zeintzuk diren salaketak, eta hori guztia protokolo baten arabera martxan dago, badaude horretarako teknikariak, berdintasuneko teknikariak eta zuzendaritza hori aztertzen ari dena. Eta ikerketa hau gauzatu den bitartean, irakasleak klaseak ematen ditu edo ez ditu ematen? EHUren egunerokotasuna aurrera eraman eta kalitatea bermatzeko, finantzazioa ezinbestekoa duzue, martxoan Gasteizko Legebiltzarrean izan zinen eta diru kopuru hori handitzeko eskatzen. Bai, egon ginen maiatzan, hain zuzen ere, eta bai, beste gauzen artean,
nik uste dut hor debatea gizartearekin ere konpartitu nahi dugu, zer nolako unibertsitatea nahi dugun, zer nolako kalitatea, unibertsitatean dauden kolektiboak zer nolako lan baldintzak eukin behar dituzte, zer nolako laguntza teknikoa ere behar den unibertsitatean ondo funtzionatu alizateko, hori guztia ondo kalkulatu egin behar da, eta horrek eskatzen du beti ereko hobekuntza bat, eta horrek suposatzen du finanziazioaren beharra. Gure finanziazioa neurri handi batean, ia osorik, Jaurlaritzaren esku dago, eta hori jarraitu behar dugu konbentzitzen eta frogatzen zeintzuk diren gure beharrak eta premiak, 10% gutxi gora bera datorkigu matrikuletatik, tasetatik, eta zentzu horretan oso sarrera garrantzitsua da, eta gero badaukagu baita ere ikerketa arlotik eta beste deialdietatik jasotzen den sarrerak, ez? Elkarrizketarekin amaitzeko, etorkizunari begira jarriko zaitut, nola irudikatzen duzu etorkizuneko Euskal Herriko Unibertsitatea eta zein eraldaketa izatea gustatuko litzaizuke errektoretza honen legegintzaldi horretan zehar? Gure unibertsitate publiko eta erabat euskaldun ere, hizkuntzan hitza, elean hitza badena, kalitatezko arlo guztiak ziurtatzen dituna irakaskuntzan, baita ere ikerkuntzan, baita ere transferentzian, edakuntzan, gizarteratzen ezagutza hori, eta hori guztia bere kide guztiak, bere komunitate guztiak, ikaslegoa, irakaslegoa, langileak, danak ondo zainduta eta arro sentituz hain zuzen daukagun unibertsitateaz. Horrela irudikatzen dut hurrengo urteetan lortu behar duguna, eta irudi hori da inspiratzen gaituena. Irudi hori begira bukatuko dugu beraz gaurko elkarrizketa. Jose Ramon Bengoetxea, mila esker amaikara etortzeagatik. Eskerrak zuei. 3 hamarkada bete dira gaur ertzaintzaren pilotakada batek Rosa Zarra hil zuenetik. Urteurreneko ekitaldian ertzaintzak eragindako mina aitortzeko garaia dela adierazi dute. 30 urte bete dira ertzaintzaren pilotakada batek Rosa Zarra hil zuenetik. Duela hilabete gutxi Rosari heriotza ertzaintzak eragin ziola frogatuta geratu da. Baina horretarako Rosaren familiak bizitza erdia eman behar izan du negazionismoaren, impunitatearen eta kontakizun gezurti bat inposatzeko saiakeraren arresiaren aurkako borroka etengabean. Rosaren familiaren borroka gaur egun egin zietena ofizialki aitortu dezaten borrokan jarraitzen duten 100 familia eta milaka pertsonen borroka da. Donostian Rosa oroitzeko antolatu duten ekitaldian nabarmendu dute aitortza instituzionalerako eskubidea esparru indibidualetik kolektibora igaro behar dela. Eusko Jaurlaritzako lehendakariari eta barne sailburuari eskatu diote autokritika zintzoa egiteko. Ertzaintzak eragindako mina aitortzeko, erantzukizunak onartzeko eta erreparatzeko borondatea agertzeko. Horrez gain, ertzaintzak eragindakoak bigarren mailako biktima gisa sailkatzen dituzten inertziak amaitzeko garaia dela adierazi dute. Aipatu dute askotarikoak direla ertzaintzak eragindako biktimak. Hildakoak, torturatutakoak eta sauritutakoak, eta datuak ere eman dituzte. 14 hildako, 311 torturatu eta 100 zauritu. Aitortza hauen harira isiltasun hotza izan da Jaurlaritzaren adierazpen publikoa. Ola eta plazan egin duten ekitaldian emanaldia egin du Mugan musika taldeak, eta gero Iñaki Goñi Rosa Zarraren ilobak 3 bertso eskaini dizkio izebari, eta hitza hartu dute Ale Zelosegi mediku erretiratuak, Maider eta Rosa biktimaren alabek eta Egiari Sor Fundazioko Pilar Garaialdek. EH Bilduko eta Sortuko ordezkariak ere bertaratu dira. Guztiek batera, txori abestu amaitu dute. Sortuk alderdiaren 8. nazio konferentzia egindu asteburuan Abadiñon, bertan urtebete aurreratu dute alderdiaren 4. kongresua eta sozialismorako euskal bidea bazpena onartu dute.
Sortuk udazkenera aurreratu du bere 4. kongresua. Hala erabaki dute alderdiko kideek asteburuan egindako nazio batzarrean. Bertan amaitu berri den ikasturtearen balantze politikoa egin eta datozen hilabetetako erronka guztiak zehaztu dituzte. Era berean, hauteskunde ziklo luzearen osteko ikasturteaz gogoetatu dute, eta oro har ikasturte oparoa izan dela ondorioztatu dute. Guri dagokigu, orduko haiek egin zuten bezalaxe, gure buruari promesa bat egitea. Guk ez dugu etxiko, euskal preso, ieslari eta deportatu politiko guztiak etxeratu arte. Baina bereziki guk ez dugu etxiko, euskal estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat eraiki arte. Nazio batzar horretan 2 ebazpen onartu dituzte sortuko kideek. Batetik alderdiaren 4. kongresua urtebete aurreratzea, azaldu dutenez, askapen prozesuaren fase politiko berriak eskatzen duen eraginkortasuna bilatzeko hartu dute erabakia. Beraz, udazkenean kongresu prozesua egin eta hurren urtearen hasiera aldera amaituko dute. Bestetik, sozialismorako euskal bidea ebazpena onartu dute. Ikasturte honetan landu duten gogoetaren oinarria berretsi eta bertan zehaztutako norabide estrategikoaren arabera jardungo dutela jakinarazi dute. Halaber batzarrean solasaldirako eskaintza ere egonda, Iratzar Fundazioaren eskutik. Zehazki alderdiak nazio ekitaldi bat egingo du irailaren 27an, Iruñeko Anaitasunan, askatzera lotuak lelopean. Aurten 50 urte bete dira Txiki eta Otaegi fusilatu zituztela, baita Franco hil eta Juan Carlos Borboikoa haren oinordeko izendatu zutela. Urte hurren hoien harira alderdiak adierazi du ondo lotuta utzi zuten korapilo hura askatzeko momentua dela Euskal Herriaren independentziara bidean. Egun handia dute gaur Irunen, beste behin 2 alarde izan dira San Martzial egunez Irungo kaleetan. Aurtengoa baina konpainia bat gehitu zaie alarde parekidean desfilatzen duten 12 konpainiei. Ekainaren 30 iristearekin batera San Martzial egunean urteroko alardeari ekin diote Irunen. Alarde parekidean 100 lagunek desfilatu dute. Urtero gehiago dira, aurten gainera konpainia berria batu zaie, Meaka auzokoa. Honekin 13 konpainiak desfilatu dute. Kaleak jendez gainezka txaloka hartu dituzte 13 konpainiak. Udaletxeko plazara heltzen udal ordezkariek ere oles egin diete balkoian. Alderdi politiko guztien eta eragile askoren harrera jaso dute, tartean Arartekoarena edota Emakunderena. Eta iaz bezala bertan ziren Kristina Laborda alkatea eta gobernu taldeko kidea. Harreraren ondoren Bilduko zinegotzian Eunanuek hiriko bandera eman dio Bidasoa konpainiako abanderatu Iker Monterori. Ordezkari politiko gehienak jaitsi dira udaletxearen arkupera bandera ematean, baina alkatea ez. Aurrera pausoak ematen ari dira, baina oraindik alarde parekidaren normalizaziotik urruti. Urtero bezala Irungo alarde parekideak eskaera egin zion alardari alardea udalak antola dezan, horretarako udal alarde bat antolatuz. Alkateak ordea ezikusiarena egin du gaur arte. Juntak salatu du ezezkoa eman diela inolako arrazoirik gabe. Gero eta gehiago dira udalari presio egiten dietenak alarde publiko parekide eta bakar baten alde. Herritarrak zenbait alderdi baita Emakunde ere. Hain justu Emakundek bere lankidetza eskaini die alkatari eta udalerriko udalbatzari etorkizun hurbilean berdintasunezko jaiak ospatu ahal izateko bideak irekitzen jarraitzeko, non emakumeek eta gizonek berdintasunen parte hartu ahal izango duten. Alkateak baina argi erantzun du, alardea bizitzeko 2 modu omen daude, eta biak legalak omen dira. Festetaz gabiltzala, Sanferminetarako astebete eskas falta denean Iruña antitaurinak zezenketen aurkako kale jira iragarri du uztailaren 7irako. Iruña antitaurinak zezenketen aurkako kale jira iragarri du uztailaren 7irako. Arratsaldeko 7etan abiatuko da udaletxe plazatik urtero bezala. Kideek adierazi dutenez helburua argia da. Krudelkeriarik gabeko Sanferminak eraikitzea, zezenik sastatu gabe eta sufrimendua ikuskizun bihurtu gabe. Hiriak etorkizuneko Sanferminei buruz hitz egin behar du. Egungo herritarrek erabaki behar dutelako ze jaiak nahi dituzten. Tradizioa bai, baina ez denak. Ezta edozein presiotan ere. 21. mendean gaude, eta jada ezin da onartu animaliak hil arte torturatzea. Inolako aitzakiarekin.
Baina are gutxiago jaietako arratsalde batean, askari handi eta parranda handi baten zati gisa. Kideek azaldu dutenez arratsaldero 6 zezen modu agonikoan hiltzen dituzte. Salatu dutenez krudeltasun horrek gizarte bezala kezkatzen die. Beste tradizio batzuk debekatu dituztela maigaineratu dute eta hortaz zezenketak debekatu behar direla berretsi dute. Peinei eskatzen diegu etorkizuneko Sanferminei buruz hausnartzeko eta zezenketarik gabeko jaietarako bidea errazteko. Aldaketa sozial askoren bultzatzailea eta jai giroko eragile nabarmenetako bat diren aldetik. Baita bestelako eragilei ere bide hau erraztea. Aurtengo Javier Nagorek egindako kartela eta pankarta berria aurkeztu dut ere. Azkenik herritar guztiei dei egin diete kale jiran parte hartzera. Jai giroan baina mezua argi utzita. Zezenketarik gabeko etorkizuna posible dela eta pausoak emateko unea iritsi dela. Seaskaren urteko biltzar nagusia egin dute iragan larun batean ekainako 28 Kanbon. Bertan jakinarazi dute Donapaleuko ikastolaren ondoan liseo bat irekitzeko asmoa dutela 2027ko irailean jarri nahi dute abian 180 ikaslerekin. Seaskaren urteko biltzar nagusia egin dute iragan larun batean ekainako 28 Kanbon. Ikastolen kontseiluak Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Xiberoko 39 ikastolen 140 ordezkari bildu ditu eta 2025-2026 ikasturterako norabide eta funtzionamenduari buruz mintzatu dira. Datorren ikasturteaz gain aurrera begirako erabaki garrantzitsuak hartu dituzte. Seaskaren bigarren lizeoaren garapenari buruzko txostena onartu da eta baita haurtzain etxeen garapena sustatzeko proiektua ere. Seaskako 5 kolegiotatik Bernat Etxepare lizeora urtero heltzen den ikasle kopurua kontuan hartuta bigarren lizeo bat sortzea beharrezkoa zen. Hain zuzen 536 ikasle ditu orain eta aspalditik dator lizeoa txikiegia delaren kezka. Egun lehen hezkuntzan ikasleen 13% eskolatzen dute iparraldeko ikastolek lizeoan berriz 6%. Donapaleuko ikastolaren alboan egingo da lizeoa herrigunetik hurbil. 2027ko irailean jarri nahi dute martxan eta 180 ikasle izango ditu hastapenean. Baionan bezala, barnetegi bat gehitzeko proiektua du Seaskak. Ikastetxeak sail orokorra eskainiko du abiapuntuan, hala ere etorkizunean adar gehiago eskaini nahi dituzte eta agian sail teknologiko batzuk ere bai. Kazeta Davidearen arabera, lizeo berriak €1.000.000 kostua izango du. Bestalde, berri egunkariak dio, Seaskako arduradunek ez dutela zehaztu oraindik zenbat diru beharko den ikastetxe berria eraiki eta martxan jartzeko. Gauzak horrela zabaldu duten prentsa oharrean, Seaskak jakinarazi du finantzaketa lortzea izango dela datozen hilabetetako erronketako bat. Gaiz aldatuz, mendekotasuna prebenitzeko eta autonomia pertsonala komunitatean sustatzeko Bizkaiko itun aurkeztu du Elisabet Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak. Mendekotasuna prebenitzeko eta autonomia pertsonala komunitatean sustatzeko Bizkaiko itun aurkeztu du Elisabet Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak. Ekimenak mendekotasun egoeratan dauden pertsonen bizi kalitatea eta ongizatea bermatzeko asmoa du. Zaintza komunitarioan eta instituzioen, gizarte entitateen eta herritarren arteko lankidetzan oinarrituko da ituna eta prebentzioaren ikuspegia komunitateen sendotzea eta konpromiso kolektiboa izango ditu ardatz. Itun handi baten hasia ereitearena. Mendekotasun egoerak gure bizitzetara ahalik eta beranduen irits daitezen. Eta iresten direnean mendekotasunak ez daiela esan nahi komunitatearekiko, ez ingurunarekiko, eta orokorrean harremanak galdu egiten direnik. Horrek esan nahi dau, ezinbestean komunitatea eragile aktiboa izan daitekela eta izan behar dauela gainera mendekotasuna prebenitzeko eta autonomia pertsonala sustatzeko. Elisabet Etxanobek adierazi duenez, itun honek paradigma aldaketa dakar, eredu gizatiarrago, jasangarriago eta komunitarioago baterantz egiten baitu. Bere esanetan erronka ez da soilik mendekotasun egoerei erantzutea, halako egoerak gure bizitzetara ahalik eta beranduen iristea ere bada, bai eta iristen direnean komunitatean bizitzen jarraitu ahal izatea ere. Era berean, komunitateak eragile aktibo bezala duen garrantzia azpimarratu du aldun nagusiak. Finean, mendekotasuna prebenitzeko eta autonomia pertsonala komunitatean sustatzeko Bizkaiko ituna, Bizkaian gehiago eta hobeto bizitzeko konpromiso kolektiboa dela adierazi du Elisabet Etxanobek.
Elizondo kanta dator orain Asker taldearen eskutik, ongi izan eta bihar arte. Isiltasunean murgilduz bakarrik doa zeruaren erdia, nire bihotzarekin dantzan egunez zerua estaltzen, gau